Vale. Zeintzuk dira ikastaro honetan planteatu dituzun helburuak? Aniztasunaren kudeaketa, estaturik gabeko nazioetan da pixkat izenburua, orduan bereziki apur bat hori, ezagutzea arlo horretan zein den errealitate soziala, soziologikoa edo, batetik, jakitgetako apur bat kasu honetan instituzioetatik, baina ez bakarrik, eta eragiletatik edo, aniztasun hori kudeatzeko ze aukera dauden eta nola ematen ditzaketen, eta bai berezitasun horrekin, ezin dugula lertuta ezin dela beste leku batzuetan aplikatzen den kudeaketa ereduak bere horretan hemen aplikatu, Euskal Herria nazio gutxitua den neurrian, orduan horri aurre egiteko, pentsatzen dugu hausnarketa beharrezkoa dela eta pixkat ikastaroaren funtsare hori, informazioa ekartzea batetik, baina gero ere hausnarketa horretarako lekua eskaintzea. Eta zein eredu planteatu nahi duzu Euskal Herriaren errealitate horretan? Eredu bat oraindik eraikitzeko dagoena, segurazki, baina bereziki guztion artean, hemen bizi garen guztion artean, elkarbizitza eta aurrera begirako planteamendu batean, guztiok parte hartzaile izango garen eredu bat, jatorria edozein delarik, jaioleku edozein delarik, eta aldala bintzat, euskera eta hizkuntza komuna izan behar duela, ez bada orain, bintzat etorkizunean edo bide horretan horrela izan behar duela ulertuta.